Patxi eta Odei bikote homoseksuala zizte. Sexu bereko bikoteen ezkontza legeztatu denetik, eztabaida sortu da zuen artean. Zuk, Patxi, ezkondu nahi duzu. Odei zuk aldiz zalantza dituzu. Patxi hasita iguna bertsu zortziko handia. Ezkondu nahi ginuen eta ala izan zen xedea, ta oraika gure alde jarri da estatuontako legea, eta zuk ezetz diozu orai, hauxe da nere galdea. Zer da problema ezkontzarena, edo zu eta nerea. Lasai egon gure artean, bada maitasun sugarri, nik elizaren zeru altuan, ez dut ikusten izarrik. Nik ezkontzari uko egin diot, horrek ez dauka deus txarrik, zu maitatzeko ez dudalako, eraztun baten beharrik. Zuk azkenean ez ezkontzea, alaxe duzu nahiago. Nik maite zaitut, utzi adidazu klaro, baina egun batez joan beharko da, hitz hoietatik harago. Erraitea da biziki erresa, jogatzea da zailago. Zertan ezkondu behar dugu ba, gure maitasunaren truk, gaizki ikusten dudana ongi, ikusten ote duzuzuk. Gure artean dagoenarekin, badituzu duda batzuk, zure ondoan esnatzen naizta, goizero frogatzen dizu. Nere ondoan segi nahi duzu, hau da zure erantzuna. Ahazoin duzu mementoko hau, neri aski zait laguna, ta egun batez etorriko da, ezkontza horren eguna. Nik ez baitizut ere lepotik, sartu nahi eraztuna. Araze bortitzez harri zaren, daukatezin sinistua, nere eztarritik bakarrik sartzen, da maite zure listua.
Nik nahiago dut horrela segi, sua ederki piztua, ezkontze hutsak dakarrelako, dibortzio arriskua.